Bazen behin katu bat Kiti deintzen zena, bere bi lagunekin zegoen oso pozik. Kaixo, Kiti naiz, miau. Eta ni untxia. Eta nik txakurra, wow! Kiti bere etxean zegoen, bere bi lagunekin, lagun bat txakurra zen eta bestea untxia. Nahi dezue gauza bat jateko? Bai. Bale. Kitiren lagunak esan zuen, nahi dezue egin erosketak? Kitik esan zuen. Bai, oso ideia ona bururatu zaizu. Kiti dendan batean laso bat ikusi zuen eta erosi nahi zuen. Ze polita, baina 10 euro balio du, eta ni bakarrikan 5 euro dauzkat. Nahi dezunik erostea? Kitik baietz esan zuen eta bere lagunak laso bat erosi zion. Eta Kitik oso pozik jarri zen. Eskerrik asko laguna. Ez horregatik.